gainera atzo jokin egin zinen nio bat, probak izan gero eta hori, egin esan neko ondo. Entrenamentu behilean, entrenamentu txugun egin dira eta neko zea guan, eh? Eta tipota kontrenamentua guan, mozakua, baina eta egin esan arraunean da, nahi gaitu, pixka zentzu, pixka dartzen. Hori, kontzentral da, bi horiko egiteko. Hortako, hau super importante. Ez hor, hemen, bi du hori buzuko sekti hau, marea berak ez dut eta amaik eta dut egon ladek behia. Hordur, txanket dago duzu zeu gazki, marea zer bide. Puntzi bilos, gende galdea. Gende ira fumatik, zeto nazio. Bueno, gaur pixkatea, no, gaur eta azken aldi honetan neguan egia pixkat volumena entrenatzea, ez? Gehien bat, volumena handia, ba, bueno, ba, basia, ba, preparazioen base hori, base hon bat egitzeko, ba, gero, temporada aurrera dio joan bezala, ba, bueno, goiko kapak horren gainean esatzeko ere egitzeko, ez? Volumen desente, eta gero ja ritmo aldaketakin, ba, ikusita, ba, guazela ja iruila bat entrenatzen, eta ba, jetxierak ere ondarri bikua hori jokoa jala izterreko ditugula, ba, ja komen izan gure bai, ba, bueno, volumena landu bai, moia ritmo aldaketa txiki batzuk ere sartzen jutia, ba, bueno, estropa hori behirare bai, ba, bueno, ja pixka bat behintzat aldala bete pixka preparatu dauteko ez. Egile esan, nire hirugarren urtia da hemen zautzen, hirugarren urtia, eta bai egile dana, hiru urtetan bai gerri detela ba, salto bat gora indela ez. Eta entrenare bat dintzako eta kluba dintzako onena hori da. Hori da, ez da, igual du arreze bat dianeon, azetenean, kontua da, evoluzionatzen jutia talde bezala, ez? Hori lortzen nahi geha, gero, aurten gaina, berezitezun hori badakau edo azeten gaudela, eta horrek ere, ba, bueno, ba, jendia erakartzea hori bai elkartea, eta numeroz ere, hobeto gaude, beste urte dutzen baino, eta horrek ekartzen normalian, numerorrek, ba, gero, kalidadiare ekartzen, bortzun bai egitea dena da, bale, iaztik, aurtenean ere, ba, bueno, ba, saldo txiki bat dineu langoraka. Gero hori, ba, ibili berdu, ba, bueno, untzi jaskarri biltzeko, eta hori ez tekin gertatuko, baina bai, taldiak saldo txiki bat dineula, hori bai egila. Bueno, azkenean entrenamentua, da, teknikua, gero fizikua, da, taktikua, psikologikua, ba, hor, entrenamentu era asko daude, ez? Eta hanka asko dazka entrenamentuak. Baina bai egila nara da, guk aurten azeten, ba, bueno, ba, bakigu alde fizikotik anseguraski, ba, beste batzuk, ba, gu baino gehiago izango jala, orduan bai egitea denak guk arlo teknikuan, ba, ba, bueno, asko matxakatu behar deula, eta oso perfekzionistak izan behar deula, ba, bueno, ba, fizikoki, ba, eukitzea gaun defizite hori, ba, ba, erabatea kontrastatzeko, ez? Eta gero, ba, bueno, alde psikologikoak, eta horiek ba, indartu behar ditugu, ba, bueno, ba, momentu horietan, ba, estropetako momentu horietan, ba, aldan indartxu nahoteko.